ongi etorri, jarraian Euskal Aratozteen inguruan egin dugun lana aurkeztuko dizuegu. Alde batetik mudala egin dugu, zein pauso jarraitu ditugun ikusteko. Eta bestetik txatxo txano nolan egiten da erakutsiko dizuegu. Muchachos, jantzita begoaz. Lehenengo pausoan zerzekikin minanteri inguruz idatzen dagoen aurra bilakarri egin. Zegoen pausoan gurasoen erantzuna jaso genituen galdera horrek egin. Zertaz gozatu ziren, nola espatzen zituzten minanteriak ikasten alditarien? Gero taldeko politilakari egin ginen. Euskal Herriko mapari buruz egin marazte eta idazteko. Garaian, adituen mapa ikusita, benetan Euskal Herriko mapak egiten hasi ginen eta ostelako gozara otxaineretako agurien jakiteko ordenagailuan aurkitzen egin ginen. Eta Euskal Herriko mapan kokatu genituen. Bosgarren pausoan txatxon inguruko marrazki bat egin genuen taldeka nola goazen jantzita jateko. Zegarren pausoan taldeka txano nola egin goazen genuen egin. Zazpigarren pausoan benetako txana zeinen egiten taldeka. Zortzigarren pausoan jarraian instrukzio testak egin genuen. Jarraian txatxon txana nola egiten den aurkeztuko dizuegu. Erabili dugun materiala eta zein pauso jarraitu ditugu. Hauek dira erabili dugun materiala. Pinotxo papela, zero, kartulina, artazia, artilea, lazioak, trapak, arkatza eta gugu. Azkengo proban lehenengo pausoa. Jarraian pausoz azalduko dugu. Patumina hartu eta konuaren Espero batzuk konoan pegatzen. Hau bigarren pausoa da. Lehenengo artile zati bat hartu behar da, neuri hartu buruakin. Gorapegioa egin, kono barruan sartu, eta neuri hartu da. Neuri hartu konoan.
eta izarrik osatutakoa da. Lehetik hasi. Horrela koroa osatu arte. Zeno ipini papera hobeto pegatzeko. Nik zertuaren baso zango zuet. Lasak trapatu, beheko aldean txano alotu. Lehenik esan ditugun pausak jarraitzen hau ateratzen da.